Jarraian, liburu garrantzitsu batez mintzatuko gara Memorias de la Calle argazki liburuaz hain zuzen ere. Jose Lacalle argazkilari handiak txalaparta argitaletxearen eskutik karrikaratu berri du eta Joseren memoriak izateaz gain, Nafarroako azken 30-40 urteotako borroka sozialen kronika ere bada. Izan ere, Jose, Nafarroako 11 borrokaren lekuko eta lagun ezinbestekoa izan da. Jose Lacalle, egunon. Egunon, txule guzturi Euskal Herriko irratikoa. Egunon Iruñerria. Egunon. Niretzako plazera handia da, zu hemen gure estudian edukitzea, zer eta zure argazkien antologia aurkezteko. Eskerrik asko, zuekin ni baita ere, badakizu aspaldi, gu egon ginen lanean eskoldun egunkariaekin, ez nahi astu eta daukate bihotzean eta buruan, atope nago zuekin, bai. Bai, nik ere asko maite zaitugu, naiz eta gure harremana, zutabion arteko harremana, etzen horren ongi hasi. Ez da, oroituko zaren, baina zuk, 80ko hamarkadaren hasieran, jarautak harrikan bazenuen Lacalle, Sonandiko taberna, eta 14 urterekin, lehendabiziko parrandak, han egin genituen. Eta ematen zenigun, gaseosarekin, ematen zenigun, ardo gorriark, ez dakit meningetan ezote zigun kalte atzera biderik gabekoa eragin, ez? Nondik ateratzen zenuten, edabe ura? Pues ez daki gure inventoa, ez daki nola, eta noi. Bueno, lehenen egin du kriston sangria, etxeko sangria. Eta gero hasi zen, etxeko bailiz. Bai, etxeko bailiz egia. Etxeko bailiz jarri nuen txartel bat, goratzen gauza bat, bueno, pues euskaldun izan zen neurinan oso gutxi. Eta jarri nuen, badago etxeko bailiz. Eta jendea eskatu zen, aizu, jole, ponme un etxeko bailiz badago. Bueno, así, bromaketan, no? Bai, txantxetan, bai. Zesan berri zuen, oroitzapen asko, taberna horrekin, Lacalle tabernarekin lotuta, baina oroitzapen gogorrak ere bai. Izan ere, garai haietan, adibidez, Kristorreiren gerrilariak bisitan joan zitzaizkizuen. Bai, egin du bisitak, 78koa, egon duen bisita bat, eta egon denbora hori nire emazteak enbarazatua, 8 hilabetekoa, eta sortu ziren, pues hori, bote de humo, pelotak, harriak, eta porra, pistola, kaputxakin, tarekexeri, mando kriston hostia denontzat, eta hori izan zen, 88ak iraian. Eta are larriagoa, bomba. Beste urtean jazten zen bomba. Eta kasualitatek ez zartuen esplutut eskuetan. Zegoen nire emaztea, alaba semege ikusten, eta kasualitatea, irikin nuen bolsa ez dut hartzen, eta bueno, pues, la hostia, esaten di polizia bat. Si la habría usted cogido, la habría explotado. Tare que ser hori. Nola baitere honek guziak laburbiltzen ditu garaiaiek, ez? Batetik izan ziren oso biziak, bizipen asko eta gozatzen zen, baina bestetik oso gogorrak izan ziren. Bai, oso gogorra, doka buruan, kriston bueltak, ez? Eta bueno, dauka eskerrak, bihotzeko eskerra jende guztia, portatzen nola gurtu zen, albainila, pintorea, elektrikaria, eustatua konpontxera, bueno, hau daka bihotza, beste gauza daka buruan, baina hau daka bihotzan, goratzen pila bat, hori, asociación de vecinos, zolkartekoak eta denak. Aizu, eta hortik argazki gintza profesionalera, nola? Pues begira, ni azten nintzen pixka bat ikasten argazkila egiteko a distancia. Bai, porque azten nintzen... CCC, postabidezko ikastar horietako bat edo? Bai, azten nintzen, afizioa sartu zen Nicolás Ardanaz, Iruñeko argazkilaria, Nafarroko argazkilaria. Venga, José, que tú tienes que hacer tapo, tarde que ser. Eta hasi nuen ja lehenengo makina izan zen makina rusatar bat, zenit, eta honekin hasi nintzen poliki, eta gero erosi nuen beste makina jau berena. Baina makina horiek botatzen altzen dituen lurrera eta ez ziren apurtzen, horiek ziren ikaragarriak. Azero sovietarra, ez da? Altzairu sovietarra. Bai, jode, que va. Sovietarra ya tope, no? Venga, mira, tengo una máquina rusa, venga. Eta hasi nintzen lanera pixka bat denda bateran, zen fotoerze. Hasi nintzen, pues hemen Iruñeko jaia, eta hori importante zen, herrira, zezen bat eta zaldi bat kartoiko gauza hori argazkia egiten jendea.
Pues hori, badakize, no? Jendeak... Bai. Eta, pues bueno... Kartoizko bi zezen txiki, Eta maseian, Bai, karton txiki batean, eta jarri jende ondoen, umetxoa, eta rekize egin duen kobratu, eta... Baina hori kalean egiten zenuen? Kalean, bai. Derio, igual zure guk etxean badaukago, nahiak eta biok, bai. Argazki bat, sasoi horretan, nik 6-7 urte nituela, eta nahiak 2-3. Eta kartoizko zezen batzuek, oso zuk egitakoa zen, eta ezkenekien. Pues hori, adibidez lehizan, ni, bueno, oso gustora, entzunten kantatzen Pello eta Pancho, Los Incansables, eta dakize. Eta gente eraman dute, claro, ni txikia oso argala, balkizu, argala naiz, gaztetzen oso argala. Eta jenteak, lehitzan, eraman dute bokadillo, eta dakize, tomon biziko eta jan, eta dakize bokadilloekin, jo, ez que la hostia mundiala. Aizu, eta orduan, hasi zinen horrelakoetan, eta saltoa eginentzako eta Euskaldun egunkariarentzako lan egiteko, nola? Lehen, bueno, hasi nintzen eginekin kolaborazioa egiten. Igual egin dut argazki batzut, nik eraman egineko argazkilari atori, baldin baduzu hori jartzeko eginen, eta dakize. Eta ja, laro gaita zortzi, hasi nintzen ja laneran ja eginekin. Eginekin deitu zen Ramon Uranga, eginen elkarrizketa bat berakin, eta ber nola negoen berakin lanera ja fijoa eta dakizer. Eta hasi nintzen eginekin. Eta Euskaldun egunkaria kolaborazioa egiten, pues, ez dakize urtean. Egunkaria sortu zenean. Bai, hori gutxi gora bera, kolaborazioa, Nafarkaria egitera. Ia eta gero, gon nintzen bi urte edo, egin etxe eta gero, ja bakarri egunkariakin, argi aldizkaria ere bai kolaborazioa egiten baitare. Ederki, garai gogorrak ziren, ez zegoen sare sozialik, ez zegoen sakelako telefonorik argazkiak egiteko, eta hor bi aukera zeuden. Edo Jose Lakaiek eusten zion poliziaren aurrean, eta askotan jotzen zizuten, edo eusten zenion, edo ez zegoen gertatzen ari zenaren testigantza grafikorik eta hartara probarik, ez da? Zazen, bueno, pues oso gogorra, baina poliziaren txak, claro, jendeak oso gustoran ere beti, claro, beti makinakin, autobia, beti Guardia Zibila ostea ematen, kamara kendu, karrete kendu, pues aranguren edo intsumisoak edo beti Amaika borroka, bai. Identifikatu nintzen jendeakin, bai intsumisos, bai jendea, nik beti egon naiz uste dut, jendean alde, ez? Bai. Identifikatu oso asko, identifikatu beti honekin. Eta jendea zurekin. Askotan abarmentzen da, ezta? Jose Lakaiez argazkilari ausarta zen. Hori askotan esaten dugu. Baina beste zerbait ez dugu esaten horren beste, eta da, bai, ausarta bai, baina beste gauza asko ere bai. Nik hori pentsatu izan dut, baina ez dut behar bezala formulatu hitz egokiekin. Eta horrekoan, ostiralean, autobus geltoki zaharrean, zure liburuaren aurkezpenean, beste lankide eta lagun batek ederki egin zuen, eta esan nuen honek bete-betean asmatu du. Martxelo Diazen, gure lankidea, etxe honetako kolaboratzailea. Martxelo, egunon? Kaixo, egunon. Gara egunkariko kazetaria, Joseren aspaldiko laguna, eta errepikatuko zenuke favorez aurkezpenean ederki azaldu zenuen hori? Bai, bueno, uste batzutan horrako hitz potoloak erabiltzea kostatzen zaizkigu, ez? Baina uste batzutan ere komeni dala esatea, ez? Eta ni bota nuena bazan Jose Lakaie Nafarroako kazetaritzaren historia zati bat badala, ez? Eta uste, liburua hartzerik besterik ez dago, eta hor ikusten dugu, liburua ere izanik bere jardueraren zati bat baino ez? Eta hor ikusten dugu, kalean Nafarroan gertatzen ziren, garai batean gertatzen ziren gauza baten, garai baten, historia bizia dala, ez? Eta niuzet hori, komeni dala esatea ere, ez? Batutan badirudi olako balotxa puntu bat ere badaukagula, baina niuzet, lenguan bota nuen, eta, badirudi, Juan Cruzi gozatu zitzaiola, eta, horrekin ere titulatu nuen, naizen egin genuen kronika, eta niuzet, badirudi asmatu nuela nik ere zentzu horretan. Bai, niretzako Nafarroako kazetaritza grafikoaren historian erreferente ezinbesteko bat. Zago beste inor horren ongi dokumentatu duena gure historiaren zati bat, ez da? Nafarroaren historia garaikidea, 11 borroka sozial, eta horietan guzietan, edo horietako hainbatetan, Jose lekuko eta lagun.
Guztut Arestian hori esaten ari zela, Jose. Unkitzen ari zaigu, Martxelo, beraz, utziko dugu, Gorritu zaizkio begiak. Mila esker, Martxelo, eta joklu, la leche jodida. Me estáis poniendo la bihotza, eta begia ia lagrimak ateratzen uste du, joder, la hostia. Bueno, Martxelo, estimatua dago. Gero ikusiko gara, Martxelo. Bai, hori da, Jose, gero arte. Bueno, nabarmendu dugu pertsona referentziazkoa zarela, Nafarroko argazkigintzaren historian, baina nabarmentzen ari ginen ere zure ausardia, eta gogora etorri zitzaidan aurrekoan beste historiko bat, beste tabernari bat, gero ikusentzunezkoen munduan lan egin zuena. Nik ez tut taberna gogoan daukazun, tut taberna hor Kuria kalean, eta hor Manolo Giri biltzen zen. Zu oso jarautakoa zinen, Manolo Giri, nirentza bai historiko bat, bai taberna egin, bai rock eta mugimendu ondoen, eta lehendabiziko, Euskal Herriko lehendabiziko bideoklipak eta berak egin zituen, kontua da, tu taberna zuela Kurian, orduan hor egiten zuen lan, baina gero, erosi zuen alako bideokamera bat, eta grabatu zituen hainbat eta hainbat borroka, liskar, kalekoak. Gogora etorri zitzaian, horietako grabazio bat, izan ere Manoloko oparitu zidan zinta bat, alako rekopilatorio bat, nola esateko, eta hode irudi historiko pilo bat. Eta horietako batean, agertzen zara Txile izeneko denda horren ondoan, Jarriko Luzio inguruan, eta hor poliziak hortzeuden, manifestaria goian, harriak botatzen ari ziren, zuk argazkiak atera nahi zenituen, polizia bat arserretu zitzaizun, eta azten zarete eztabaidan, eta ari zara eztabaidan berarekin kikildu gabe, polizia horrek gomazko pilotak jaurtitzeko arma, bokatxa edo dena delakoa, zure aurpegira begira duela. Eta katuan behatza, eta zuk ikildu gabe, eta hori eren abarmentzeko modu, horrelako asko pasatzen dituen. Bueno, beldurra, pasatzen du beti, eske jo berat dago armakin, eta nire arma izan zen makina. Osa, la diferentzia oso ondia da. Eta nola, pues begira, pues jo que eman du pelotazo bat, nigo goratzen dut egon zen gaztea manifestatzen arran ondoen, ez dakit nola esaten da, el Portal de Francia uste dut. Bai, Frantziako atarian, edo Zumalakarregiren atarian. Hiru polizia mutil bat paliza ematen, pin-pan, eta loko batean agertzu zen hiru polizia gehiago nire atxekaldean, eman du paliza bat, kendu karrete, makina apurtu, eta geratu nuen lurrean, eta ja gero agertzen zen bezino bat eraman du bere etxean, eskerrik asko erdaki bere izena, baina eskerrik asko bezino eta, bueno... Horrelako zenbat garai haietan. Bueno, beste gauza bat atera zena liburuaren aurkezpena, kazetari askoren maisua izan zarela, kazetari askok nik neu konparaziora zure eskutik eman genitolako lehendabiziko urratsak kazetaritzaren munduan. Eta inzutzen ere, zure eskutik ibiritako beste kazetari bat daukagu telefonoariaren bestaldean. Lehen Martxelo Diazekin mintzatu gara, orain... berria egunkariko eta garai batean Euskaldunon egunkariako kazetari Edurne Elizondo. Egunon, Edurne? Egunon. Egunon, Edurne. Egunon, Jose. Zenbat ikasi dugun denok Jose Lakaieren eskutik, ez da? Bai, haunitz, eta giarran, ez dakit, lehen pentsatzen aditzen nintzen, eta ni hori naiz, hori ez, Euskaldunon egunkarian hasi nintzenean bekadun, ofizioaz gehiegi jakin gabe ere, zer nolako lasaitasuna ematen zuen tokitara Joserekin joateak, ez? Azkenean bera ondoan egoteak beti ematen zuizun, hori, ez? Bertzelako segurtasun bat, eta bertzelako lasaitasun bat, eta nik, hori, hementxe Euskal Herri Irratiaren bidez erran nahi dut, hori, ez? Eskerrik asko haunitz Joseri, eta agitz, pozgarria izan dela niretzako, berarekin hainbertzu urtez lan egitea. Eskera unitz, Edurne, eskera unitz. Eta gero, horretan, gauza bat eigarria egiten zitzaidana zen, eta zuri ere egiten zitzaizun, Edurne. Ze ongi moldatzen zen jende guziarekin, nien naiz horren ongi moldatzen. Lankide askorekin, bueno, ez guziekin, eta gero, politikari guziekin ere ez, eta Jose beti izan da, jende guziaren poliziekin ere nik uste dut harreman honak gero jipoitzen zuten, baina foruzainekin eta lakuekin ez, beti moldatzen zen ongi. Bai, egiarran, Jose, nik uste dut horretan, hori, ez? Diplomazian baduela zer erakutsi ere, bai, ez? Bueno, ni atzo egon nintzen Joserekin hitz egiten bere liburuari buruz, eta kontatzen zidan, adibidez, Miguel Santzek, prentxaurrekoak eman baino lehen. Santzekin oso rollo ona zuen. Bai, oso.
Ba, Miguel Sanz, zigarroa erretxeratera eta Joseren gana joaten zela, eta zatoz nirekin erre dezagun zigarroa, eta hor txibiltzen zen Miguel Sanzekin ere. Aitortu beharko zaio Santzi, bueno, politikoki egin zituela ere, gero hurbileko tratuan, gizon oso hurbilekoa zela inzuzen ere, jatortasun bat bazuela, bere estilokoa, baina bat zen alakoa. Niri behin, hor bere bulegoan, diputazioan, Nafarroko Jauregian, elkarrizketa egin, aldi hartan joan nintzen, Oskar Monterorekin, beste argazkilari batekin. Baina, zen justo garaia, aurreskuarena, eta nola esan zuen, berari gustatzen zitzaiola aurreskua bestea, eta aur jaunak dantzatzea. Konfunditu baitzen. Eta ekarri nion gogora, eta esan zean, benetan, niri aur jaunak, eta bestu zidan, aur jaunak, hor, aurrez aurre, osorik. Etxun nuen egun batean, pentsaurreko batean, ez dakizeari buruz zen, que la cultura ocupa lugar. Bueno, Edurne, alako lekukotza jaburrak nahi genituen, estimatua dago. Beraz, pentsatzekoa da, Nafarroako hitza aste honetan, Jose Lakairekin eginen dugula? Horixe, ezin zen bertze modu batera izan. Ostiralean, Jose Lakai izanen da gure portadako protagonista eta erreportaje nagusikoa ere bai noski. Ederki, besarka handi bat, Edurne. Zentzat musua, Jose. Bai, musu bak erarte, Edurne. Bueno, pixkat korporatibistak edo endogamikoak izan gara, eta bakarrik bi kazetari ekarri ditugu gurera, baina zure beste lagun asko ekar genitzakeen, konparaziora Kontuzeko Patxi Zamora kazetari oia bera ere, edo Julio Villanueva, Solidarioetakoa, horiek eta gehiago Sagrario Alemane, konparaziora, idatzi dituzte testuak zure libururako, izan ere, lehen esaten ari ginen, borroka askoren lekuko izan zarazu. Bai, bueno, claro, es que hori, bonitzen hemen egineko bakarria, eta la referencia, pesan zen hori egineko, eta identifikatu naiz, pues borroka ekin, joder, ya está, hori da. Nego banditut bereziki intsumisoaren garaietako kontuak. Bai, garo, intsumisoekin, eta bai, zenbat gauza, Zenbat plante. Zenbat plante, bai. Batzen imagen bat okatorain buruan, zazen intsumisoan kartxele aurrean, eta alako baten agertu zen polizia bat, edo inspektor daki zen. Eta ez nore eman du patada bat kotxea, sartu zen kotxetik, hartu du pistola, eman du tiroka allí, megagun jendeak horriken, eta hori txoko baten arregia ebeten berari. Bai, horre batzuk ateatu ziren atean, ekintza horretan, eta ez da nor zegoen, uste du, lakasta izeneko bat zegoela hor kateatuta, egun horretan. Eta korrika egin zuen beste inork, baino gehiago horiek esanen digu. Gogoratzen zen pila bat, lehenengo antimilitarismo gauza, izan zen Aintzoengo kuartelean. Bai, bai, mokeko jendearekin eta, ez da? Mendiola eta Periko Liber eta Garaioetako Gorka eta... Nik eta hiru bakarri uste dut, edago jende gehiago. Berak indutuk botatu zuten papetxoa tarekin nego nintzen hori, lehen, pues disimulatzen hori erdakizer, pues egon zen militarra, guardia zibiletarrak ezek, ometxoan nola manejatzen ardutek, kainoa, pistola, riflek eta guzti, eta genatzen nuen, oso harritutu ala, como es posible esto? Bai, eta horreindik egiten dute. Talako baten, agertxo zen hiru idulon motila, papetxoekin, botatutenan, militarismoren en kontra, venga, eta zuten hori, pues, polizia militarra, pim, a ver, usted, venga, a ver, su carnet, eta atera nuen, egon nintzen, Asociación de Reporteros Gráficos de España, bueno, rollo, ni begira, ni naiz hemengoa, pues venga, pues kontuz hemen argazkiaekin, baino, tal, venga, kanpora. Horrengo gora etortzen zitzaidan ere, bueno, hainbat borrokatan, aipatu ditugu zenbait, autobia, solidarioak, intsumisioa, euskararen aldeko mugimendua, presoen aldekoa, horrelako pilo bat. Horren, buru hartzen ari zitzaidan ere, zu bizi izan zenura oso aldaketa tekniko handia, eta hor kontatzen aldugu, hasieran lanean hasi nintzenean, zurekin harremana nola zen. Bizikleta hartzen nuen irrintzidorretik, hemen baitzegoen Euskaldun egunkariako egoitza. Joaten nintzen Donibanera hor Zapata tabernaren ondoan zenukaten eginen egoitza eta zukor laboratorioa. Hor zeunden zu batarekin. Erakusten zenizkian argazkiak, bion artean hautatzen genituen. Botatako guzien artean zeintzu balio zuten. Sobre batean sartu, bizikleta hartu, joan autobus geltoki zaharrera, horreko liburua aurkeztu zenun lekura, hitzegin autobuseko gidariarekin, tori, hau andoainen ateako zaizu bidera nire lankide bat beste bizikleta batekin. Han agertzen zen bestea, eta eramaten zuen Euskaldun egunkariaren egoitzara, Martin Ugalde parkera. A ber, gazteak, denbora honekin,
ez egon internet. Ez zegoen internet. Eta ez makina digitala. Ezpa. Lehenen goizean hartu nuen goizeko gauza, goizeko lanak, eta haren korrika, plentsa horrekoa pipan, argazkia guztiak egiten, eta gero rebelatu nire argazkia, eta herriko argazkia. Nirea, baldin badu zerbait. Eta gero sobre batean, autoretean atera zentenak, Hernanira autobusez argazkia. Pues hori izan zen egunero. Hala ibiltzen ginen egunero, nola aldatu diren gauzak, ezta? Asko erraztu da kontua, argazkilarientzat, ezta? Bai. Pues... Ederki, bada Jose Lacalle, Memorias de la Calle liburuaren egilea antologia bat, Nafarroako hainbat borrokaren kronika grafikoa, azken 30-40 urtekoa. Liburu dendarik onenetan dagoeneko eskuragarri, ezta? Bai, uste dut, ez daki ja, nola distribuzio eta hori... Niri oparitu didatenez, egia esateko ez daki dendetan dagoen, ala ez. Plazer handia, zurekin gaur solasean aritzea eta zure lankidea izatea hainbat urtez. Mila esker irratiko jendea, eta ja...